I just want to say again. Berriz ere esan nahi dio Donostiari eskerrik asko zinemaldi honengatik eta zinemaldia benetan poz baten ondoren beste poz bat dator, baina hori baino garrantzitsuagoa da belaunaldi berriaren ahotsa, bereziki nire eskualdetik, ekialde hurbileko ahotsa, aldatu egin behar ditugu gauzak eta bada unea aldatzeko. Beraz, espero du nire filmak pixka bat aldatuko dituela jendearen gogoa. Eskerrik asko. Si alguien quiere hacer alguna pregunta. Norbaitek galderarik egin nahi badu. Continuamos. Aurrera. Cine en construcción 30, Films in Progress 30 Awards para la educación. La educación del reirentzat gurekin dago Santiago Esteve zuzendaria eta ekoizlea Ezekiel Teori. Gabon. Zerbait esan nahi baduzue? Bai. Egia esan. Lehen esan dugun bezala ez genuen filma hautatzea eta poza handia izan zen eta ondoren Kontxaren ikuspegia ikustea izan zen, Miramar Jauregitik, benetan sinestezina izan zen ere bai, eta gero saria jaso genuenean, benetan notizia bikoitza izan zen, alde batetik harro sentitu ginen, eta gero erantzunkizuna film on bat bukatzeko. Uste dut bidean gaudela, baina orain zuzenean egoera horrekin gaude, beraz oso pozik gaude, eta uste dugu, eta espero dugu, datorren urtean hemen egongo garela filma erakusteko. Ja urte asko ditu bere prozesuan, eta besterik ez, hau izan da filma bukatzen hasteko modua. Hau da gure prozesuaren amaieraren hasiera, eta besterik ez, ze filma ez dago amaituta. Beraz, espero dugu datorren urtean hemen egongo garela berriz ere. Gai Gabon, eskerrak zinemaldiari, epaimaiari, eta antolatzaile guztiei, zinema eraikitzeneko kide guztiei, sentiarazten gaituztelako etxean gaudela. Benetan oso hunkigarria da, ja etortzea film honekin, oso gogo handia genuen filma bukatzeko, baina ikusi behar genuen nola, eta orain, lanian hasi behar dugu, filma honek aurrera egin dezan, oso hunkigarria da guretzat, beraz, besterik ez, eskerrik asko denontzat. Galderarik baduzue, orain da aukera. Mikrofonoari gabe, mesedez, mikrofonoa ezin dugu itzuli, mikrofonori gabe. Film honek kontatzen du Reinaldo erregearen historia 16 urterekin, eta ihes eginda, egiten ari dela polizia baten patioan erortzen da, eta gizun horrek babestu egiten du, egin duen aporta horretik babestea, eta hor hasten da harreman bat sortzen beraien artean, ikasle eta irakasleen arteko harremana, eta deskidetasuna ere bai. Eta etxe horren inguruan, trama polizial bakartatzen hasten da, Reinaldo, gero eta teknika gehiago ikasten ditu, Carlosek erakutsita, eta horri esker
lapurretak sortu zizkin arazo konpontzen lagunduko dio. Hori da oinarrian historia. Mendozan filmatu genuen, Argentinako provintzia bada, mendebaldean. Argentinar zinemak oso gutxi izan dira espazioiek erakutsi dituzenak eta lekurren idiosinkrasia erakusten dutenak. Uste dut hori oso importantea dela, Educación del Rey ikusterako orduan. Buena, por el premio. Eskerrik asko eta zoriona. Pueden salir por ahí. Irizar Basque Film Award, premio Irizar al cine vasco, Euskal Zinemaren Irizar Saria para Pedaló. Está con nosotros el director Juan Palacios. Juan Palacios, zuzendaria. Eskerrik asko, zuen txaloengatik. Nuen pentsatuta ezer esatea, uste nun norbaitek galdetu nahi badu, oso pozik nago zinemaldian egoteaz, nire filma oso film txikia da, diru gutxirekin eginda, nire gelan, MacBook batekin eginda, beraz hemen egotea zinemaldian sari hau jasotzen, benetan hori ikaragarria da. Oraindik asimilatzen ari naiz, oraindik uste dut ez dudala asimilatu. Galderariko aber ote dagoen. Nitzen paseetan egon. Nitzen paseetan egon ze ez dakit ematen zidan beti pendiente nago, jendeak nola hartuko duenik egin dudan zerbait. Beraz, ez zait gustatzen paseetan egotea. Eta atera egin nintzen. Orain, irabazi ondoren, gaur bai joan naiz proiekziora, arratzaldeko lauterritakoa, eta bai gozat bada ikustea jendeak nola reakzionatzen duen. Bai, humorea du, jendeak parra egiten du, bai. Eat that question, Frank Zappa in his own words, gurekin dago Thurston Shute zuzendaria. Lehenbizi argazkia. Zerbait esan nahi balen baduzu, hortxe. Esan. Nahi dudana esan dezaket, eskerrik asko esan nahi dut, oso pozik nago. Oso atseginaz izan zareten erekin, oso pozik nago, nire lehen aldia da hemen Donostian, eta benetan lehen esan dudan bezala, zinemaldi bikaina da, eta aukera paregabea da filma erakusteko, eta espero dut etorkizunean ere, berriro etorriko naizela, bai, eskerrik asko gu hemen guonak hartzegatik, galderarik. Noiz hiltzen Frank Zappa? 1993an, beraz duela 23 urte hiltzen Frank Zappa. Eskerrik asko. Eta zorionak sariagatik. Eskerrik asko. Ondoren, Premio Horizontes Latinos, gurekin dago Pepa San Martín, zuzendaria eta Macarena López ekoizlea. Primero la foto, por favor. Lehenbizi argazkia, mesedez, markatxoan jarri.
Aurrera. Zer moduz? Eskerrik asko, eskerrak Donostiari. Bi sari nagusiekin gehituk eman zidana esate baterako, zine latino, eta Horizontes Latinosekin ere saria jasotzea, benetan, odeietan zeruan nago ez dut hemendik alde egin nahi, nire bizitzako egunik zoriontsuena izan da, eta eskerrak prentsari, gurekin oso ondo portatu delako, publikoari ere behin nola hartu duen filma, eta oso harro nagoelako, hemen nagoelako, emakume bakarretako naizelako, eta ohitu zaitezte ze gero eta gehiago, emakume gehiago egongo gara filmak aurkezten. Mesedez. Bueno, eskerrak eman baita ere, industria talean lan egiten duen talde osoari hor hasi zuen bere bilbidea. Zinema eraikuntzan sailean hasi baikinen lanean. Kostatu egiten zait bere izena esatea. Esperanza Luziego, Marina, urte horretan zegoena. Zoriona, eskerrik asko ze Donostia bere industria atala dauka, eta nik uste dut potenteena dela proiektuetan. Hemen daude etorriko diren film honenak. Bai, garapenean daude bidean daudenak, koprodukzio foroan eta work in progressen. Hau da, ez daude bukatuta filmak, baina baina hori baino hobeto da. Hau da, etorriko direnen merkatua da. Eta haien babesik gabe, etzen posible izango hainbeste filmak egitea, ez da rara ere, beraz eskerrik asko Donostiari eta bereziki industria bulegoari. Galderari baldin badago? Eskerrik asko tortzeagatik eta zorionak sariagatik. Zuzendari berria saria, Premio Kutxabank. Parkentzat da, Sofia Exarku dago hemen gurekin zuzendaria. Lehenbizia argazkia. Ez, argazkia, lehenbizi hemen. Eskerrik asko hitz egin nahi duzunean. Zerbait esan nahi duzu? Oso pozik nago hemen egoteaz, oso pozik nago sari hau jasotzeagatik. Nire bigarren pantailaratza izan da hemen, aurretik Anton aurkeztu genuen, oso hasiera bikaina izan da. Beraz oso pozik nago filma banatu egingo delako Espainian, eta eskerrak eman nahi dizkiot zinemaldiari guztiagatik. Galderarik? Mikrofonoa mesedez. Mesedez mikrofonoa beharko genuke. Well, it feels great and Oso ondo sentitzen naiz. Eta egia esan, oraindik ez naiz oso ondo jabetu jasotako sariaz, baina hori handia da zinemaldi honetan egotea. Eta Londresen ere egongo da, beraz, irrikaz nago jakiteko nola funtzionatuko duen filma beste herrialde batzuetan. Niretzat benetan zirraragarria izango da. Eskerrik asko. Zorionak, Sofia, eskerrik asko.
Lehendabizi, lehen filma emango dugu, El Invierno, Emiliano Torres, zuzendaria Alejandro Israel eta Ezekiel Borobinski, ekoizleak. Lehendabizi argazkia mesedez, markan jarri argazkia ateratzeko. Muy bien, cuando quieran pueden. Ekin nahi duzuenean. Esan nahi duzuena, eta gero galdera eta pasatuko gara. Hori da zailena. Bueno, oso harrituta nago. Hautatu gintuztenean ere harritu nintzen, hau da nire lehen filma. Bi sari jasotzea ingarrantzitsu, epaimeiaren sari berezia eta argazkilaritzarena. Ideia eta ez gutxiekin utzi nau, beraz, eskerrik asko, eta ospatzera joango gara lehen bailen. Ekoizleek zerbait esan nahi badute, bestela aukera galderentzat oso pozik gaude, ez genuen espero, ez dugu hitzik, eskerrak emateko, jaso dituen bisariak eta jaso dugun gonbidapena zinemaldira etortzeko. Galderarik badago? Eskerrik asko eta zorionak. Eta orain, bigarren filma, exekuo baita, Johannes Neiholm eta zuzendaria eta Maria Dalin ekoizlea. Jaten filma. Eskerrik asko, bai, argazkia. Don't feel sorry for me now. I feel like a monkey in the cage. Okay, thank you. So if you want to say something, you can do. Esan nahi baduzue aurrera. Zerbait esan nahi bali baduzu lehendabizi aurrera. Kaixo, mundu guztiari, pozten naizuek ikusteaz. Gozatzen ari zarete. Prentsa horreko honetaz, bai? Afaltzera joango gara? Edo beste zerbait egitera joango gara? Ez egia esan, oso pozik nago sari hau jaso izanaz. Ez nuen espero inondik inora ere, benetan, espero ez nuen zerbait izan da. Ez nuen espero, zinemaldira etorri nintzen ondo pasatzera, eta opor batzuk hartzera, eta film batzuk ikustera. Filmak zer ikusi handia du petankarekin, guk taldearen zati handi bat ekarri dugu, eta petankabolak ekarri ditugu, eta asko gozatu dugu. Petankara jolasten. Eta ondartzara ere joan gara, eta lasai ibili gara. Eta nik ez nuen ezagutzen saria, banekien sariak zeudela, baina ez nuen ezagutzen. Beraz, benetan sinestezina izan da. Gero, Suediara joan gara eta berriro etorri gara sario jasotzera. Beraz, oso pozik nago eta ohore handi badan niretzat. Eta zorionak,
edo eskerrak epaimaia gu aukeratzeagatik, ez dut besterik esateko. Gauza bakarra esan nahi nuke, hau da, benetan harrituta gelditu ginela, hemen egon ginen 3 egunetan, eta ikusi genuenean publikoak nola jokatzen zuen. Donostiako zinemaldia bikaina da, eta zinema estimatzen du inoiz bizi ez dudan modu batean bezala. Benetan harrituta gelditu ginen, eta orain ere saria jasotzean harrituta gelditu gara, beraz, eskerrik asko Donostia. Zorionak zuen sariagatik. Aurrera jarraituko dugu. Argazkia, mesedez, marka horretan. Hor, eskubian. Orain bai, nahi duzuenean, entzungo dugu. Bueno, eskerrik asko. Argazkileriek pentsatuko duzue hau ez dela nire ohiko lekua. Beraz, galderarik baduzue, esan, orain. Galderarik baldago, aukera baliatu. Bueno, aukera baliatuko du, zinemaldiari eskerrak emateko, ore handia bada hemen egotea eta saria jasotzea. Hainbesteko prestigioa duen zinemaldia, eta egia esan, enuen espero saria, eta harrera berezia izan da, opera prima honentzat, borrokan ibili gara denbora askoan egiteko, baldintzak izan ziren oso zailak, Patagonian, udara ez da oso atsegina eta negua okerragoa da. Baina, bueno, emaitza uste dut beharraina ona dela. Lehen aldia da Patagonian filmatu zenuena. Bueno, nik pertsonalki lehen aldia da Patagonian film bat egiten dudana. Ez nituen Carlosen urratsak jarraitzen, baina bueno, ateak ireki zituen, eta bai, berari pasatu zitzaion bezala, eta beste batzuei bezala, erronka handia izan da, ikuspegi logistikotik, ahalegin fisikotik, eta ekoizpen txiki honentzat lorpen handia izan zen aurrera eramatea, ze hilabetetan eta noiz estrenatuko duzue. Ze hilabetetan filmatu zen. Filmatu zen 2 alditan, negua izan zen abuztuan, 2 aste. Elurra bila joan ginen, zoritxarrez ez zegoen elurrik, beraz, elurra sortu behar izan genuen 4-5 elurraren efektua. Eta horrek asko komplikatu zuen errodajea. Eta gero, errodajea osatu zen 4 astean, azaro eta abendu bitartean. Eta, han, ere naiz eta elurra ez egon, udalaren parte hurbilena da, haizea asko dago, eta gauzak asko komplikatzen dira. Eta baldintzak asko komplikatzen dira, bai. Eskerrik asko, eta zorionak zure sariagatik. Premio del jurado al mejor guión, Jury Award for Best Screenplay, Isabel Peña, Rodrigo Sorogoyen, que Dios nos perdone. Esa marca, por favor, la marca para hacer la fotografía. Gracias.
Muy bien, pues les escuchamos. Aurrera, mikrofonoa hor duzue, nahi duzuena esateko galderak ere bat daude. Nahi badituzue galderak, nahiago ditut galderak, bai galdera bat dut, hemen, ezkerretan aurrera. Kaixo, zer moduz, Kontxita? Zorionak ez da entzuten mikrofonoa. Espero zenuten saria zen, edo harrapatu egin zaituzte ustekabean ez genuen saririk espero. Eta ez genuen, lehen esan dugu, ez genuen inolare espero saria. Egia zen. Asko hitz egiten zen Roberto Alamost, eta hori handiz kendu dio Eduard Fernandezek. Baina gioia, egia esan, ez genuen espero irabaztean. Ez genuen espero. Ni Madrilen neon lasai asko, ez nuen hau espero. Espero nuen Robertorentzat edo Rodrigorentzat zuzendaritzagatik, ze uste dut lan bikaina egin duela, ez ukatu. Eta pozik nago hemen egoteaz. Galdera gehiago? Eskatu diozu ezkontza mozkorra ote zegoen? Jakin nahi nuen, ea pentsatu duzuen proiektu berri bat egitea elkarrekin, edo berriro ingoitu zuen orain idazten ari gara, martxotik ari gara idazten, film berri bat eta argi dago. Ezkontza eskatzen dudanean, benetan eskatzen dudala. 7 aldiz eskatu du nire bizitzan, eta hau da lehen aldia eskatzen dudala. Ezkontza, nirekin ezkontzea. Ze uste dugu bikotea funtzionatzen duela, eta hori zen modu bat esatekoa. Hau da gustatuko litzaidake harremana luzatzea. Ez dago galdera gehiagorik. Zorionak. Gidoia, zorionak sariagatik. Oso ondo, Eduard. Nahi duzuenean zerbait esan. Ez galdu. Galderarik baute dago, bai hemen aurrean, lehenengoa. Kaixo, zoriona, jakin nahi nuen, zure uste zer esango luke Paesa berak irabaziko du maskorra. Eskerrik asko, merezi nuen. ¿Alguna pregunta más? ¿Any question? Beste galderarik? ¿Alguna pregunta inteligente por ahí? Inteligenterik? No quiero presionar. Presionatu nahi? Da, handitan zu bezalakoa izateko. Paesak esaten zuen bezala niri bizitzeko, barne bizitza handia izan behar da, irudimen handia izan behar da,
errealitate kakatsu honetan ez bizitzeko hori izan zuen lehengo gunean Vanity Fairren. Beste galderarik, ez dago galdera gehiagorik, oso zoriontsunago lagunak, eskerrik asko. Zorionak sariagatik, eskerrik asko. Emakumezko aktore honenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata, la mejor actriz, Silver Shell for Best Actress para Fan Bingbing, Wopushi Pantilian. Cambiamos, vale. Volvemos a zuzendari honenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata, el mejor director, Silver Shell for Best Director, Hong Sang-soon, yourself, and yours. So now, if you want to say something, feel free. Esan nahi balin baduzu, Good to see you. pozten nahi zuek ikusteaz, Ni question, galderarik, galderarik. Aquí en la primera fila. hemen lehen hileran. Hola. Kaixo, zorionak, hau izan da ikusi den azkeneko filma lehiaketan. Uneren batean pentsatu du zenuen azkena izanik, sariren bat irabaziko zenuela zuzendari honenaren gisa? Ez, egia esan ez. Enuen uste irabaziko nuenik. Zentzen galdera? Zer iruditzen zaizu azken filma izanik lehiaketan? Entzuten duzu, azken filma izanik lehiaketan, ikusi den guztiaren ondoren, nola baloratzen duzu, hainbeste proposamen egon ondoren zurea izatea aukeratua zuzendaritza atalean. Oso pozik nago, eskerron handia sentitzen dut, sari eman didatelako, eta sari hau betiko gogoratuko dut. Benetan pentsitzen dut, esker handia sentitzen dut, eta beren eskerronagatik. Galdera gehiago? Ez? Bueno, zorionak zure sariagatik, eskerrik asko. Orain,
Oso pozik nago, niretzat amets batean egotea bezalakoa da, ez naizela ondik esnatu. Antzezle txinatar gisa, hemen egotea Donostiako zinemaldian, eta sari bat jasotzea, benetan izugarri arro sentierazten nau. Eskerrak Donostiako zinemaldiari eta epaimahikidei hain opari ederra egiteagatik eta hain sorpresa ederragatik. Eskerrik asko gainera publiko espainiar guztiari, filma gustatu zaien guztiei eta baita ere gure antzezpena gustatu zaienei. Gainera, izugarri gustatzen zait Donostia, beti egongo da nire oroimenean, eta espero dut etorkizunean ere itzuriko naizela, eta hiriaz gozatuko dudala. Eskerrik asko gainera, prentsako kide guztiei hemenoteagatik, etortzeagatik, eta zuen lanagatik, eta babesagatik eskerrik asko. Bai, azken saria, izan zen azken saria Tokion izan zen, ze alde dago Tokioren eta Donostiaren artean. Saria lortu nuenean antzezle gisa Tokioko zinemaldian 29 urte nituen. Zinemaldi honetan ere sari honena jasotu dut, eta orain 35 urte ditut. Denbora oso azkar pasatzen da. Antzezle gisa, pertsonaia guztiak egokitzen joan behar dugu, moldatzen joan behar dugu, eta detaile guztiak ikasi behar ditugu, gure bizitzan lortu ditugunak pertsonaiari forma emateko. Denbora oso azkar pasatzen da eta gogorra da, baina baita ere opari asko ematen digu. Sari hau jarriko dut leku berezi batean nire etxean. Esaten dute antzezleak ez dugula ospea bilatzen eta ez etekina eta dirua. Hasierako desira antzezle guztiak, azten girenen lanean da, gustatzen zaigula antzeztea. Galdera gehiago? Nola ospatuko duzu? Gaur gauean afari on batekin, eta behar bada alkohol askorekin. Ardo espainerarekin eta orde azpikoarekin.
Eta azkenik, gurekin dago zuzendaria Feng Xianggang. Gero egingo dugu argazkia maskorrarekin orain galderak. Xie. No. 如果你想说话可以。如果你对可以。谢谢大家，特别的开心，觉得这个塞巴斯蒂安这个城市，这个电影节就是让我这个永生难忘，而且我觉得这次这个奖是给我这个电影创作的一个最大的一个鼓励。 Gracias a todos, gracias también a la ciudad. Eskerrik asko baita ere hiriari, zinemaldiari, oso pozik nago eta sentiarazten nau. La vida, como se hubiera Bultatu banitz bezala, berriro jaio izan banitz bezala sari hau, lortu dugun sari hau da babes erakusle handiena. 像一个圆的时候，我最好的这些朋友，包括我一直以来合作的团队，都在 苦苦的劝我不要这样。Cuando decidí Erabaki nuenean film hau egitea, zirkulo batean, nire adiskide guztiak eta zineamarekin zerikusia duten lagun guztiek esan zidaten ez nuela horrela egin behar. Ez zeuden batere ados. Baita ere esan zuten publikoari zitzaiola gustatuko horrelako formato bat. Baina hainbat zinemalditara joan gara eta hemen eta beste batzuetan ikusi dugu jendeak onartu egiten duela eta gainera pozez onartu dutela. Historia oso txinatarra da, han bakarrik gertatu daitekena. Eta aurkitu nahi nuen irudi bat txinatarra txinaren berri emateko.
duela 1000 bat urte, Song dinastia bitartean, pintura asko zeuden, margolan asko zeuden, mise zirkular batean. Gainera, lokalizazioak film honetarako herri zaharrak dira Txinan, bereziki hautatu dira. Beraz, zirkuloa hautatu dugu herriaren irudiak emateko protagonistarena eta baita ere lauki zuzena Pekinen sartzen geanean. Hau da, lauki zuzena da iren autoritatearen ikurra eta kontrastea zirkuloaren eta lauki zuzenen artean hori da. Film hau azaroaren 18an Txinan estrenatuko da. Film hau, esan dudan bezala, Txinan estrenatuko da. Txinatarrak oso pendiente daude noiz ikusiko eta sari hau jaso dudanez, seguru nago, publizitate handia izango dela, hiriarentzat. Orain goizeko 5 dira Pekinen. Kazetari askok Txinan eta baita ere zinemarekin lotura duten pertsona asko zai daude jakiteko ia ze emaitza izan den. Beraz, ordu batzu barru, jendea lanean hasten delanean ikusiko dituzte egunkariak eta jakingo dute ze sari jaso dugun. Beraz, eskerrik asko berriz ere Donostiari, Espainiar eta nazioarteko prentsari eman dizuen babesagatik. Azkenik esan nahi nuen, nahiz eta adinean sartuta nagoen, nire barruan oraindik ere aur bat naizela eta espero dut gorde egingo dudala barruan dudan aur horri hurrengo filmak egiteko. Eta jarrera mantenduko dudala aur gisa. Eskerrik asko etortzeagatik eta ondo pasagan gaur gauean eta gozatu zinemaldiaz. Eskerrik asko. ¿Me cuestiono? Sí, una pregunta aquí rápidamente. Yo quería saber... Jakin nahi nuen, zure filma nazioarteko epai batek baloratu du. Hori nola baloratzen duzu, ze esan duzu, historia oso txinatarra dela. Beraz, nazioarteko izanik nola baloratzen duzu? Oh. 语言上，我觉得可能其实是会有一些损失的，因为这个翻译的原因。 Pienso que a nivel lingüístico del... Hizkuntza mailan, txineraren erabilera zineman, seguruenez galdu egingo direla zenbait bardura itzulpenean. Baina egitura aldetik uste du jende gehienak ulertu duela filma. 我通过这个因为我觉得这个
这是一个有点让人悲观的故事，但是这个作家他写这个剧本的时候，很多中国作家他是用悲观的方式来表现悲观，但是这个作家他让我觉得特别喜欢的是，他是用幽默的方式来写这个悲观。Es una historia triste y Historia tristea da, eta idazle askok Txinan erabiltzen dute ikuspegi triste bat edo deprimentea historia tristei buruz hitz egiteko. Kasu honetan, Guido Hilari honek egilea kontrakoa egin du. Umorea erabili du gai triste bat tratatzeko. Bueno, eskerrik asko, zuen galderengatik. Muy bien, pues hasta aquí. Honaino iritsi gara, amaituko dugu 74. edizioa, datorren urtean elkar ikusiko dugu, eskerrik asko. Zuen estalduragatik eta egin duzuen lanagatik zorionak.